Haundia da hoin egiten ari garen egun honetan, hemen 100 lagun kutxak osatzen. Asko ematen du, baina 100.000 kutxa banatu dugu dagoeneko. Eta horrek esan du, 1.400.000 eurotik gora inbertitu izan dira izuzun ere Euskal Gintzaren alde. Horriak lur horiak bustiko ditu guztia Euskararen emariak. Batzuetan esate zuten zinezkoa zela Herribera, Euskara, eta elikadura burujabetza eta nekazaritza bat egitea. Horrek demostratzen du baietz, eta gainera oso oso arrakastatua izan daitekeela. Eta hori guztia, auzolanari, herrilanari, esker. Momentua. Askotan, biakatzen gara konsumitzaile hutsak, baina egiten ari garenaren esker, gu protagonistak izan daitezke. Nazio mailan egin den urteetan zehar egin den auzolanik haundiena praktikara eramaten. Iragana eta geroa.